Kaixo, gaurkoan entrenatzeari buruz hitz egingo dugu. Ez dizuet oraindik kontatu, zein den egitera noan bidaia ziatza. Eta kostatzen ari zait, sekretuari ustia, ez pentsa. Jada esan dizuetan gauza bat, izan da, Euskal Herrian izango dela. Oraingoz horrekin konformatu beharko zarete, baina lasai. Hemendik bi kapitulotara jada bidaian egongo naiz eta misterioa argitzen hasiko da. Beste pista bat emango dizuet. Bidaia hau luzia da. Hainbat egun eta kilometro dezente dauzka. Orain arte ez dut halakorik egin. Eta nola prestatzen da bat horrelako zerbaitetarako? Bueno, lehenengo osagaia borondatea izatea da. Motivazioa. Entrenatzeko gogoa. Urte hasieratik nago, 7 bidaian pentsatzen. Mendian kilometroak egin ditut, bastante batzuk. Gustatzen zaidan zerbait da, hori ere beharrezko zerbait da, noski. Eta buruan bueltaka denbora guztian neukan 7. Ez dut ukatuko, ez naiz bat ere ortodoxoa izan entrenatzerako orduan. Bai, joan naiz bidaia gerturatu ala volumena igotzen. Eta gero jaisten, teoria dioen moduan. Baina entrenamendu oso espezifikoak, bueno, gupion artean ez da egon. Eta egia da, motivazioa pixkanaka murrizten doala. Ze asperdura puntu bat sortzen dugu honek denak. Gaur akaso nahiago nuelako, beste kirolen bat egitea. Baina bidaia bertan egon da, tokatzen da. Baina 7ko bidaia ondo egitea nahi dut, presiorik ez dezala izan, eta horretarako ondo prestatzea motivazio handi bada. Gustatzen zaidan zerbait derako. Bigarren osagaia, denbora. Eta honetan nik laguntza handia izan dut, betidanik. Baina bereziki azken hilabeteetan. Batetik lana dago. Duela urtebete pasatxo autonomoa egin nintzen. Kontsultorea naizela esateko modu kutreagoa da. Baina funtsean berdin-berdina da. Horrek aukera ematen dit, eguneko handi batean nire lana antolatzeko. Eta goizean oso goizazteko edota gabian oso berandu jarraitzeko. Bestetik, jasotzen dudan funtsezko gauza bat dago. Laguntza. Gure ama eta Mertxe, Mariaren ama. Araba jaio zirenetik, haiek izan ditugu alboan, zaintza kontuetan laguntzen. Eta nola eskertzen den. Egunero ematen dizkiet eskerrak, baina hemendik ere nire eskerrik beroenak. Babes hori gabe ezin. Mertxeri eskerrik asko, baina bizia eman dian amari. Eta orain beti laguntzeko dagoenari, zesago diot. Eskerrik asko, bihotzez, ama. Eta kontua ez da parkean ez egoteko joaten naizela mendira. Ez, haiei eskerra kaso lana egiten dut, haiek parkean daudela, etxerako erosketa egiten dut, eta faria prestatu, emaztea lanean dagoen bitartean. Azken osagaia osasuna da. Berez, 7 San Juanaren inguruan egin nahi nuen. Urte sasoia proposagoa da, udazkenean baino. Ezin ordea. Martxotik ustaiera minez egon nintzen, eskerroinean. Ez zina asmatu zer zen. Eta maiatzeko, Azpeitiko domusatik aurrera, geldi. Ia, eskerreko oineko mina osatzen zen. Baina, ez, bapes. Hasi nintzen pentsatzen ezingo nuela 7rik egin. Ez da mendian gehiago ibili ere. Oinezean, mina neukan. Korrika ere bai. Eta ez zein asmatu zartzen. Azkenean medikuak esan zidan, oinzolako fastitiza zela. Eta tendinitis pizkat, akilesean. Besterik ez. Ni pentsatzen ezurren bat hautsia nuela eta fastitiza glamurrik gabeko lesio zistrin bat. Gaitzerdi, alare. Ordura arte bizikletan emilan eta sasoiari, neure mailako sasoiari, eusten nion.
Uztailean itzuli nintzen korrika egitera. Fastitia ez da guztiz osatu, baina neurri hartu diot. Ja da ohitua nago, osatzen ez diren kontuetara, dakizun bezala. Akordatu, optimista bulgo horra naizela. Eta akordatu nadin, nik neuk, inguruan sarnolako ekipo puska daukadan. Abentura hau egiteko, aukera ematen didana. Ze taldean egitea, ederragoa da, niretzako bai behintzat. Eta hau dena egiten dut, ni gatik. Ez dut gezurrik esango, hau ez dut egiten umeen gatik. Ero Madria gatik. Egoismo puntu bat dago, oso handia. Ni gatik egiten dut, bizirik nagoela sentitzeko. Azken finean, nire buruari egiten dio da oparitxo bat delako. Ulertzen duenak, oso ondo. Eta ulertzen ez duenak, ero bai, zer egingo diogu. Ezkerrik asko, orain etortzearen. Zu ere, taldearen parte zara, aguantatu baldin baduzu. Ezkerrik asko eta hurrengo kapitulora arte. Ah, jo!